Gaurkoan Urunea baserrira hurbildu gara eta kamera horrean Xabier Martiarena dugu eta datozen minutuetan berak baserrian eta baita bideoak eginez daukan esperientzia hau hobeto ezagutzen saiatuko gara. Beraz, Xabier, besterik gabe elkarrizketarekin hasteko kontaidazu, nola hasi zineten YouTubeko kanal honekin? Pues hasieran hasi nintzen ora Instagramen bideoak igotzen, eta ero poliki Urunea baserria Instagram sortu nuen, eta ikusten genuen jende asko segitzen zigula, eta gero nola bideo askorekin eta egiten ditu, pues gero jendeak animatu ziren YouTube munduan sartzeko, eta nahi eta biok animatu gara, eta hortxe gabiltza. Hortxe zabiltzate, konta iguzu, ezagutzen ez dutenentzako zemotako edukiak partekatzen dituzue bertan? Gehienezkoa da baserri munduari buruz, ze lanak egiten ditugun, eta hala, adibidez, belarra moztu, hartua nola erintzen dugu, nola kosetzatzen dugu, animalia nola zaintzen ditugu, bai jaten ematen, eta abar. Eta konta edazu, zein izan ohi da bideo hauek izan ohi duten harrera edo jendeari gustatzen zaiola nabaritzen alda, erreakzionatzen alduten? Bai, notatzen da, bai. Gehiengo gustatzen zaio tratore munduan, hola eskuko lanak eta egiten ditugun adibidez, bisualizazio gutxiak gaten, baina tratoreak eta hola makinarien munduan, hor bisualizazio asko egotzen dute. Eta nola moldatzen zarete baserriko lanak albo batera utzi gabe, grabatzeko eta pixka bat dena uztartzeko? Bueno, beti badago tentsio pixka bat, azkenin igual makina pixka eta aberia ematen nahi dela eta igual grabatzen nahi eta utzi mobila, oin ez dara momentu eta beti badago bai, momentu txarrak. Imaginatzen dut, hori sare sozialetan eta YouTubeen eta ibiltzen zaretenez, guztia jende gaztea erakartzeko baliagarria izango dela, ez batez ere hori jende gaztea baserri mundura erakartzeko. Baina azkenean baserri mundua oso lan asko egin behar da, orduan jende gaztean nahi du ja oporretan bizi eta lan gutxi egin, orduan baserri munduan jende gaztea gutxi. Eta nola moldatzen zarete bideoak sortzeko? Ez dakit aurretikan bideo sorkuntzari buruzko ezagutzarik altzen uten edo proiektu hau aurrera eramateko moldatu eta trebatu behar altzareten? Bueno, hoi astero hola pentsatzen dugu, pues igual bihar inbar dugu, ez dakit, belarra moztu eta bolakin nola getza, pentsatzen dugu aste balenago igandero nola igotzen ditugun bideo, pues aste balenago saiatzen gara pentsatzen ze bideoak igo igandetan. Konta idazu, zentzu horretan ez dakit baserriko influencer askorik aldagon edo sareetan zuen antzeko edukiak partekatzen dituen beste jende askorik aldagon? Instagramen taula bai ikusten dela jende asko, baina YouTubeen taula oso gutxi izan bar. Azkenean lan asko daka, grabatu, editatu, gero jendeari gustatzen zaiola ez. Ez dakizu azkenean ze kontenido hartu eta Instagramen asko ikusten dira. Eta adineko jendeari edo apur bat helduagoa den jendeari zer iruditzen zaio hau, ez? Imaginatzen dut jendea ez dagoela ohituta basareetan horrelako edokia ikustera eta bakarrik baserrian lan egitera ohituatzen duen horiei zer iruditzen zaie ideia? Pues ni seguidore gehienak heldua dira, gazte gutxi izan behar ditu, baina gehienak helduak eta kanpokoak. Hemen inguruko ez kanpoko aldeak. Eta kontaidazu, zure baserriaren kasuan zeintzuk izaten dira eguneroko zeregin horiek, animaliak dauzkazue, baratzare, zertan ibiltzen? Hemen gehien egiten ditugu animaliak, asteburuetan, eta gero denbora gehiago bali madugu, saiatzen gara kanpoan, zelaia garbitu, baratza eta ematen dugun denbora. Eta zereginen banaketari dagokionez, ez dakit pixka bat denetan aritzen altzareten edo bakoitzak bere zeregin propioak aldatzen? Bai, azkenean anaia eta biok ibiltzena gehien, gero tarteka gurasok laguntzen diguten, baina bakoitzak azkenean bakago zen martxa. Ni gaur hau ingo dut, bihar bestea, o lo que sea, eta ondo banatzen gara lan hartan. Eta elkarrizketan zehar aipatu duzu, ez? Baserriko lana oso sakrifikatua dela. Bai, azkenean hemen ez dago jairik, orduan animalia dituzu, behiek ez dakite bakarri jaten, orduan inbar duzu behilen lana, ximarra, ikulioa dena garbitu, azkenin hemen ez dago jairik. Eta zer uste duzu egin beharko litzatekeela, jende gaztea batez ere ez, baserri giro honetara hurbiltzeko eta baserriak izatera animatzeko? Hori azkenean txikitatik gustatu inbatzeko. Gu adibidez hemen txikitatik jaio gara, orduan afizioa txikitatik egatzen dugu. Adibidez kaletara bat baserri mundua sartzeko oso zaila da, nola. Lan asko inbarren, orduan hori txikitatik gustatu inbatzeko.
Eta Irunen konkretuki baserrien panorama nola ikusten duzu? Baserri askorik aldago edo... Adibidez, hemen auzoan, ja, zeuden baserritar asko ja gutxi. Porque ja batzuk jubilatu dela, alaba semeak ez dutela zer jakin nahi, azkenean auzoa ja ustutzen nahi da, eta, bueno, eta kanpo aldetik hola ikusten da, hola, Behobian eta hola ikusten da, bai, handi jendea da, hola. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, Xabier, esaidazu. Ez dakit nola ikusten duzu, egunen batean baserria zeuneko egunean bizitzeko aukera hori. Okerrez banago, gaur egun ez zarete eguneko egunean baserria bizi, ez da? Hoi da, kanpoan goizetan lan egiten dut, eta ero arratsaldetan denbora libretan hemen baserrian dedikatzen dugu. Anai adibidez, goiz eta arratsaldetan egiten du, orduan, lautan etortzen da etxea, orduan, pixka lan egiten ditugu, eta gero, eta gure ideia da, hemendik poliki-poliki gu haragia saltzea, kilometro zero. Gu klientera egin eta haragia saldu eta hola. Batez ere ikusten dugu, ez, orain kilometro zeroko produktu horiek indarra hartzen ari direla berriro, eta azken urteetan gertatzen etzen bezala, baloratzen hasten direla berriro, Bai, ez? uste dut jendea ja notatzen nahi dela, hemengo inguruko jana ja direla konturatzen kalidade hobegoa direla, eta orduan nahi dugu paso bat arrera eman, baina oraindik beldurra daukagu paso hori emateko. Esandako guztiarekin gelditzen gara, Xabier, mira, ja esker gure galderak erantzuteagatik. Bai, eskerrik asko zuei.